Kaixo lagunak, zer moduz zarete gaur? Atxikiaz hitz eginen dugu. Badakizue oso jokaldi polemikoa da, atxikia. Orain debekatuta dago, baina ez da beti debekatuta egon. Pilota zaleontzat argi dago atxikia zer den, hau da, pilota garbi jotzen ez denean, eta pixkat eskuan gelditu egiten denean. Bolea zikina deitzen diogu askotan pilota emanaldietan. Baina ez da beti debekatuta egon. 1983 arte, hor pilotari handi batzuk egon dira, Lajos eta Arroyo esate bate berako, atxikiz jokatzen zutenak. Hemengo imagen hauek ditugu, zuek ikusi ahal izateko. Ea zer deritzo zuen, askotan botiboleaz jotzen zuten pilota sekulako zartadak eman ez. Bueno, jo baino gehiago, pilota bota egiten zuten. 1983an, pilota enpresek, federakuntzak, pilotariek, bileratxo eta negoziazio batzuk aurrera eman zuten, beste neurri batzuen artean atxikia debekatzeko. Eta orduz geroztik, atxikia debekatuta dago. Baina, atxikiaz hitz egin behar dugunez, jokaldi polemikoa denez, historian zehar gertatutako, eta niretzako batez ere, historia gertu honetan gertatutako eta garrantzitsuak diren atxikien polemika batzuk, ekarri izkizuet, bideo honetan denon artean komentatu ahal izateko. Lehenengoa, Olaizola bigarrena eta Patxi Ruiz jokatutako partida. 2007 urtean, buruz burukoan, eta Patxi Ruizi, 11 eta 14 betik zijoanean, behira zer nolako atxikia eman zioten. Boleista handia zen, Patxi Ruiz, buruz burukoan oso ongi moldatzen zena, estu hartzen ari zen, Aimar Olaizola, eta zalantzarik gabe, epaiak erabakitako, atxiki honekin partida bertan bera gertatu zen. Patxi Ruiz partidatik irten, eta Olaizolak erraz irabazi ahal izan zuen azkenean. Zer deritzozue? Niretzako hori ez da atxikia. Boleista handiak ere badut eskubidea pilotan jokatu ahal izateko, eta Patxi Ruiz zen horietariko bat. Beste atxiki bat, gertuagokoa, 2021 urtea zen, Laso eta Peñak jokatzen zuten, Lasoren itzulera zen, San Fermin torneoa, Lauterdian, eta badakizue, handiz geroztik, zer nolako ibilbide izan duen Unai Lasok, baina partida honetan behira zer gertatu zen. Jokaldi azkarra, Peñak boleak zabalean pilota utzi egin zuen, txaparen gainean, eta epaileak esku altxa eta txiki eman zuen. Inork espero ez duen jokaldia. Lehenagotik ere, badakigu partida horretan istilu pixkat egon zela, batez ere, zale batzuk eskatu zutelako Peñaren bolea bat edo beste agian zigina izan zela, baina hau niri behintzat ez zait bat ere atxiki iruditu. Gehi esango dizuet, araudia, gero azertuko dugu, baina araudia hartzen badugu, bole hau onartuta dago. Azter nolako erantzunkizuna duten batzutan epaileek, Beira, txapelketa honetan, buruzburuko azkeneko txapelkena honetan, 2022an, ez dute atxikirik eman, baina pilotari batzuk atxiki eskatu dute. Batik bat, adibidez, Jaka eta Irribarriak jokatu zuten partidan, begira, Irribarriak bolea zitala txokora jo du, eta Jakak eskua altxare bai. Zer deritzuzue? Niretzako bolea nahiko garbia da. Baina zen bakarra izan. Altuna eta Lasok jokatu zuten partida horretan ere bai, finalerdi zoragarri horretan. Beira, partidaren hasiera zen, Lasok pilotaka da ikaragarri atzera, Altunak oso atzetik bolea zala nola jo zuen, eta Lasori ez zitzaion bat ere gustatu. Egia da bolea zela agian garbiena izan, baina atxik izateko ere, bolea hori baino zikinagoa izan bar duela iruditzen zait. Zergatik iruditzen zait, bolea hauek askotan atxiki, direla esaten dela. Batetik buruzburukoan, batez ere eskatzen dira, eta buruzburukoan pilotari askori eman diote atxiki historian zehar, postura oso bortxatuetan jokatu behar dutela pilotariek. Batik bat, bedeziki atzerak azatu zenean, defentsan, pilota gorputzetik baino pixkat atzeragotik hartzen duzunean, orduan ezinezkoa da, bolea hori zikina ez izatea. Ezinezkoa da, gorputza baino atzerago jota, pilota hori garbia izatea. Aldiz,
araudiak momentu batzutan, batez ere 2-3 puntutan, hauxe esaten du. Enpresen ligako araudi hartzen badugu, 16. artikuluan, 5. eta 6. puntuak horri buruz hitz egiten du, eta kasu bat aipatu nahiko nuke, garrantzitsuena delako niretzat, batetik, dejada efektuarekin egitean pilota pixkat eskuan gelditu daiteke, eta bigarrenik, airez, bai sotamanoz, eta baita boleaz ere bai, pilota pixkat gelditu daiteke eskuan, frontixetean hilda utzi ahal izateko. Jokaldi hauek bereziki, edo batez ere, hobesan da, buruz-burukoan ikusten dugu. Pilotari oso atzean dagoenean, saketik adibidez, sake errematean askotan ikusi dugu. Pilotari aurreratu, pilota eskuan gelditu, eta txaparen gainean hilda uztea. Eta batzutan ere, pilotazaleak edo pilotariak berak ikusi ditugu eskua altxatzen atxiki eskatuz. Baraudiak onartu egiten du. Zer iruditzen zaizue? Peña eta Lasoren arteko partida horretan Peñak egin zuen bolea, araudia onartuta dago. Beste guztietan, bakoitzak bere iritzia izan dezake, interpretazioaren arabera da, eta epaiak erabakitzen dute, baina behintzat araudia bete egin behar da. Neri tokatu zitzaidan. Oso kasu niretzako, nahiko deserosoa izan zen, izan ematere gustatu. Olaizaroa lehenaren aurka jokatu nuen, bigarren urtez jarraian, final ordenak buruz-burukoan, ni aur moko bat nintzen bakarrik, eta 16 eta uste 8 ni joala irabazten. Hor, Olaizola pilota batean gurutzatu egin zitzaidan, niretzako buelta zen, berari eman zioten tantoa, uste dut gainera eman ziotela markagaionik abantaia handia nuelako, horrek despistatu ninduen, eta 16 eta 16 jarri ginen markagaioan. Azkenean nik irabazi nuen. Baina Olaizola lehenak ero prentxaurrekoan esan zuen nire boleakaden 180 atxiki izan zirela. Agian pixkat gehiegi dira, ez? Mina handia egin zidaten, eta Juan Martínez Diru jori esker, behira zer nolako txapelduna den, tipo hau. Kantxan eta kantxatik kanpo, hor demostratzen dira txapelduna handiak zeintzuk diren, esperientzia handiko pilotariak, gauzak beste modu batera ikusi behar dituzte, eta Juanek ikusi zuen. Prentxaurreko horretan esan zuen, iduate, pixkat bakean utzi behar zutela, oso biktima erraza nintzelako, eta laxe zen. Handik aurrera, atxikiarena badirudi erabat gainditu zela eta inork ez zuela gehiago hitz egin. Hauxe izan da, lagunak, aste honetarako prestatuta geneukana, badakizue, pilotaz gozatzen jarraituko dugu, pilotaren inguruko kontuak kontatzen jarraituko dugu hemen gure kanalean, eta zer komentatu nahi baduzue, badakizue, hemen dituzue zuen komentarioak, eta hurrengora arte, ongi segi!